Errespetua. Errespetua printzipio etiko eta soziala da, eta beste pertsona batzuen duintasuna, eskubideak, iritziak, eta desberdintasunak aitortzea eta baloratzea eskatzen du. Besteekiko begirunea, adeitasuna, tolerantzia eta estimua erakusten duten jarrera eta portaeren bidez adierazten da. Haurraren higienea, mukiak kendu, eskugarbiketa, arropa aldaketa, haurrak beraien nahiak eta beharrak adierazten dizkigu. Haurrek intentziozko seinale bihurtzen diren jarrera edo adierazpenak erabiltzen ditu, eta horietatik abiatuta helduaren erantzuna espero da. Hipertonia, ezetza, negazioa, emozio desberdinen adierazpena, haurraren beharrizanak ezagutu. Zaintza da pertsona bati eman diezaiokegun opareirik onenetarikoa. Nere inda goikolea.